Urte asko dira, urte asko da jadanik, Gabriel Arestik idatzi zuela, nire aitaren etxea defendituko dut. Eta esaldi hori askotan errepikatu dugu, askotan oiukatu dugu, baino hain zuzen jakinez baldin badugu denok gure aitaren etxea defenditzen izan da. Eta historia honek kezkatzen hau, eta kezkatzen gaitu. Hor dugu problema hori, hor dugu arazo hori. Bai, aberria deitzen den gauza hori, ze arraio da hori. Zer dira, hor urrezko letratan idatzi behar diren epopeia ezinezkoak, eo ze arraio dira. Aberria zer da. Zuk neri nik zuri aurpegira botako diogun arma bat. Ez, aberria ni naiz, ni. Ez da hor kanpuen dagoen mamu bat, aberria, eta aberriaren servitzuen ez. Ni naiz, aberria, ni zu ura bestia, denogera aberria. Orduan historia hori hor dago, eta kostatzen zaigu izugarri eroskorkeien ganetik behin amurreman eta esaten bueno. Gutxieneko batzutan ados jarri eta elkarren artean gauzak tajutzen ditugun, eta arazo guztietan, ez bakarrik politikan. Solidaritate bate badan ikuste dut, eta bueno, gure bizitza dignifikatzea horretarako gauza asko konpondu behar da. Arazo hori hor dago, aspaldik handa bat egin nuen, hau atzetik nuela, historia hau eta sentimentu horiek eta. Egin nuenean pensatzen nuen, ba, bueno, urtea jun, pasako zela, bere gara jatez nuela gehiago kantatu behar izango, baina uritzen zait gaur ere badagoela kantatzerik. Torregatik kantatuko izuet, bukatzen hasteko. Aizia dator Ifarraldetik. Then
artean eraman karga astuni urdi okerra zuzen lezake dotreinarika agurro jana, agur itxaso, atariko lizardia. Imaginetan izkutatzen zain, urbileko dato irabazleen